izla. Behin batean, gaua argitsu batean, hor zen, ilargi borobila. Hiru gizon etxerako bidean ibiltzen ziren, txipi-txapa. Hiru egun zeramaten bidean, barauik, eta izugarrizko gosea zuten. Tripek egiten zuten etengabe. Halako batean, zubi baten gainean, pasa zirenean, batek susolatu zuen, hor, ibaian, agertzen zen argizko borobilura ikustean. Aizue, betu, hala, gazna handi bat. Beste biek, begiak irigita, hene, gazna bat, hartu behar dugu, nola egingo dugu. Eta hasi ziren pentsatzen. Bigarrenak. Ideia bat dut. Betu. Zubitik zintzilika jarriko gara. Batak besteari eskua lotuz eta hirugarrenak gazna hartuko du. Bai, ideia ona. Eta horrela egin zuten. Lehenengoak zubiari heldu, besteak lehenengoari, hirugarrenak bigarrenari, eta hor zen ibaian zegoen gazna hori hartzeko tanta. Eta halako batean lehenengoari erran zion. Aizu! Askaizak pixka bat zolik, eta hartuko dut. Orduan, zubian zegoena, zubiari helduta zegoenak, zer egin zuen? Pixka bat bakarrik, askatu zuen. Eta flotz! Hiruak uretara erori ziren. Bitartean, hor zeruan, ilargia, farrez, gure hiru lelo horiek ikustean. Eta alabazan, sarderiliak alabazan. Eta atera dadila, erreko plazan.